hausnarketa sakon bat egitea nahiko nuke, bai arrauntalde guztiek, eta San Miguel Ligako, buruentzat. Badaki, San Miguel Ligan arrauntalde guztiek agintzen dutela, baina guztien artean zuzendu beharra dago, eta ez hitz egin bakarrik. Zertaz ari naiz, estropada eremuak. Ziur nago arraunzale guztiak ados gaudela, benetan estropada eremu eskasak daudela. San Miguel Liga honetan. Joan den astean ikusi genuena, larun batean Bilboko errekazuloan estropada bat jokatzea, ezin zaio goi mailako estropada eremua deitu. Bertan ari zirenak goi mailako kirolariak ziren, inolako zalantzari gabe, arraunlari hauek errespetu osoa merezi dute, eta horrelako toki batean estropada antolatzeak, nire iritziz ez du errespeto gehiegi erakusten arraunlariekiko. Askoz ere estropada eremu hobeagoak ditugu, ARC lehenengo maila horretan. Itsaso zabalean eta lau kaletara jokatzen direnak uharioak dira. Ondarru eta Getaria, esate baterako. Eta adibide bat ipintzeko, edo honen pareko, adibide garbi bat, ziklismoa turra ipiniko nuke. Turrean jokatzen ari diren 22 etapetatik 10. Erlojuaren aurka ipiniko bagenituzke, turrak ikusgarritasuna erabat galduko luke. Zumaiarren lanarekiko, esango dugu saiatu gabe ez dira gelditzen, baina atzeko zuluan katiatuta hor dabiltza. Hala eta guztiz ere, azpimarratu nahi nuke behin da berriro, Zumaiko harrobiaren lan bikaina, eta horren adierazgarri, hor dago, aste hontan, bigarren traineruan, Zumaia B, ARC bigarrengo mailan dabil, 15 urteko patroi bat parte hartu du, Alex Arribas, patroi gazteak, traineru estropada txukuna jokatu du Zumaiko bigarren traineruarekin. Eta datorren asteburuari begira berriz, Galiziko estropadak datoz, Galiziko itsasadarretan, Zumaiarrek beren egoskorkeriarekin eta Galiziako zorginen laguntzarekin zerbait egingo dute. Galiziarrek dioten bezala, zorginaiek inork ez ditu ikusi, pero las meigas, a ver las ailas. Aupa Zumaia eta gora telmo deu.